Ez naiz ni orain hemen hasiko Txillardegiren ekarpen aberats eta garrantzitsua aipatzen dela literaturan, euskara batuaren sorreran edota garapenean, hizkuntzalaritzan, saiakeran, ni baino gehiago eta adituagoak direnek sobera edo asko idatzi dute eta hitz egin dute horretaz. Baina adibide bat aipatzearren, orain dela gutxi hildeen beste euskaldun eta euskaltzale handi batek, Ramon Labayenek, horrela zioen Txillardegiz. Lehenengo Jose Luisen, gero Txillardegi. Bere burua euskaldun bihurtu zuen gizona zen, jo eta ke lanean. Gaztetan ezagutu nuenean ez baitzekien euskaraz, eta gero ikasi baitzuen. Euskarari hainbeste eman dion gizona da, eta euskarak hainbeste zor diona. Naiz eta aitortu behar ziotenek, ez dioten inoiz aitortu. Nik galdera luzatu nien, zergatik ezezkoa. Baina ez dut uste eskaera babestu gehienoenok azalpena denik behar duguna eta nahi duguna. Jarrera zaharrak eta erabakiak baztertzeko garaia dela uste dut, eta berrietara egokitutako erantzunak eta erabakiak hori dela behar duguna. Gure memorian, euskaldunon memorian, ondo behar dugu euskararen, Euskal Herriaren eta euskaldunon alde hainbesteko lana egin zuen Txillardegiren izena eta izana. Koldo Mitxelenarena gorde behar dugun bezalaxe. Horregatik, gaurkoan, modu simbolikoan nahi baduzue, Txillardegi izena jarriko diogu udal liburutegiari.